Azidentek neuk le akuerdon azidentek, tartek atxateituan, behatzen batzuk harrapauta, edo eurak korrea. Baina korreaje asunto hori, zati lehen transmisioa dana korreak inoan, eta korreak inda hori, makina dozen ezagutu nianik, ja artene bai. Baina gero ja reforma handi egin zituan, da ja jarritzuan beste erabatea, ez zian izaten ja eura. Baina ezagutu ezatu nian, zati izateko gaina korrea hola zabalak izateituan, transmisioko korrea horiek, eta, klaro, beroktin da hori ere hortzaituan, eta patinatu egin zien. Orduan, ze gertatzen dek, prensa bat, ura moitzen don, korrearen moitzen don prensa, geldio juten dek, o patinatzen dek, eta orduan, da, ibiltzen genduan olako totxo batzu inuztean, esaten zikoana erretxine, eta junda, barrutik, erretxine ematen genduan, eltzeko, ez irristeiteko, beste leheten zian, hori, bate faiatzen baldin batzuk, klaro, kate guzia, hori kate bauan, arek makina unoko zituan luzen, 50 metro gehiago, 50-60 metro, beste guztuan, dose guztuan, eta klaro, bate faiatzen baldin badik, ja, kate guzia ostendek. Baian, nik uste dute garai hartan bitzet, orduan, guai 1.500 habitante, baina orduan 1.500 baina praktikamente etxe bagutzen, egon gogoan bakarren bat, nik ez diatzeko, familia eta zaiedek ez, baina egun da marronek, baina gehian txotentan izate bat, eta bere garaien, behitzeterak, bertako jendeek eta kontatzen eura, gerra osten da hori izan zian ikararrizko ayuda ekonomikoa etxerako, gehien txuenak batzien, eren baserri, edo etxen oio, edo izango ziten, baina kaletiz etorren, edo lanetiz etorren jornaltxo ura ez diat esango jauntxo, baino ja beste zerretzuten kalen soilik bizizienan paren, ja beste nivel bat ura zian, ez? Orduan esatzen baserren da, bai, horre baserri ez baino papelera nahiten dilana. Eta papelera, gero bazian horre besta industri bat, elektrokimikeare, bai, beste urte batzu ura lehena itxigua, baina beti, kanpoti, jornal fijo bat, hilen aizkenen zetorrenak, harek, beste uratzeu gehan, beste aide bat, eta gero soltzialki, zian oso garrantzitsue, enpresa bat, ike askotan zerrez, eta, papelera nintzen, eta gero, han sortzen zan ingurun sortzen, dependentzi bat, zati, handekin sortzen zian, beste reparazio horitan, reparazio handik izateituan, ez zituan taier txiki bat, baina, kanpoko jende asko etortzen zian, lana ematen zitzaioan beste enpresa bat zaila, bai. Eta inguruko jende asko egiten zian, horren aparone lana. Eta gehien papelen, nik guaine, lehunen gaina behira eurata, guaine bat zegoenik rolloa, gara hartan, rollo papelak ekartzen gitzean etxea, bokailok eta egiteko, eta guain dio bakarren bat zego etxen, erosiznean egiten, Bai, nik guain dio etxen bat zego, eta orduan, gara hartan, tipo estraperrolo izango goan, baina bai, jendeek resmatxo batzuk, beti ateatzen zian, eta nik guain dio rolloa zeugatura, bat, behitzete ikusi diet. Orduan, egin behar de kontu, zela, 80ko hamarkadako krisis fuerte ura, hemen desmantelazio etorri ziena, bazarruzitan, da hasituan, papelera txiki edo hasitu nola, eta ukutuk, eta ostras. Hemen ura, eta bai, gure arroz puntu edo, arrokeri edo, bagenduan ura esaten zen ez, baldagiz egama zer dagoen, ure oso kalidade honeko ure. Ban gertatzen dana, gelditu ditu Gipuzkoan une hartan igual nengoituan 50 bat papelera, eta guain gelditu ditu 2 papelera. Zaudek hola fuerte, amezketakoa, beste hermaniko zikoinaga, eta zizurkilden don horia, eta gero beraztein dona, hor askoz gehiago, ez zegate, guain. Dozen ardi hote aldatuko Gipuzkoan ura. Eta desmantelamentoa da, alto sornosak eta horretan hori denak, eta horren barruan sartu zituen sektorea. Gero sektore nahiko, nik uste marginala, baina niak horretzen ni hasi nintzen garaien, nik irabazten nituan 11.500 pesta. Eta zituan, orduan, 15 izatituan, hilen 15 adelanto ematen ziren, 5.000 pesta. Eta gero ja likidazioa hilen aizkenen. Eta atxeketanik, mantenimenten zian tailerren lana, eta arek egunero 2 ordu sartzen zitzen, 2 ordu. Baina, ura kontagotu gabe,
bi ordu kontatu, jornala soilik aitena. Eta nerea jarri, eta goea nahi zarrena, lanea, Patrizio Etxeberrianen, eta goe doble irabazan zian. Metalakin. Arek, kriston difentziazioan, ikera herri metala eta papela. Papela zian, sektore marginatu bat, edo bigarren servizio bat bezala, ez zian garrantzitsue metala zan bezala. Gero hor izan genduan 19 soldauzkatetan. Bai, 19 laro jorko amarka hortxe gara jortan, egin genduan huelga, eta huelga oso fuerte izan genduan, gainea ia 50 egon nintzen itxik, baina papelera guzik, geldituko guan zikuenaga, arge bere konbenio desberdin, eta orduan, ekiparatzea aliatu ginen metalera. Ez ginen berdina aliatu, baina oso gertu bai, orduan bai. Eura izan nuen fuertea. Politikamente ez zian horreitean, barkik orduan 70ko hamarkada hori, eta 80 hemen sozialki ura zian, bastante movimentu fuerte zian, politika oso fuerte guan. Eta ez zian egiten, hemen uenruga general bat ura egiten zanen, nik uste da goierri guzien, aristrain, baina areko gora egiten zian, gaina ez ura egiten, baina guk ez gena gora zen, baina hola nahi tengen duen. Eta, bueno, gure gazteek, eta iruipena mundu igueltean mango gendula bestera, baina igual seitzei guaina ez, baina. Eta lehenengo huelga, bila honek atea genduan, papelera, bai, papelera. Izan ginuztean, geure gora bera gero, baina, bueno, gertatuan, nik ez izango zuen preso motile madeo, eta koren bat hiltzen lako, edo etzikatolako zeo zer zen. Hori izan, baina hori, beste huelga generalan ondoren, huelga, osea, jornalan asuntoz aparte, politikoa, ura. Eta Andre Sahanatxikoa, eta nik eta zen, hola etxek seitzek, gu motiko, bai, jani makina dozen kondutore, ez? Ayudante, Felizo Txinezioan kondutore. Eta Jose Antonio González, Arkadio bezala ezautzen genduan, baina Jose Antonio González makina unon gure releboan, eta guk goize releboan genduan. Eta konbukatuta, eta zenuan, zeinek hauen. Esango zeapani Jose Antonio nik uste dira durata. Esaiok, unituen da. Zena, arreza erdera zeiten zian minera. Bueno, Jose Antonio, hola talatzeok eta horata, dispisto lau makina gelditzeko. Claro, responsabilidadea kondutoren hauan. Kontramestreago vigilante gazea, baina, bueno, zantzagoan, ja, sartzen zituan beste gremio baten, administrazio gremioan, eta urduan, horata, atrebitu galitzik eta zatzean da, Felixek zehaz mozeugek. Bueno, Felixek ineztea bitzein, Felixek ineztea bitzein. Eta junitzean, bani, ayudante, eta orduan, anatxe zuan, aiunat ikasten, eta alkarrekin da, Sanoan, Felix auta hau pensau dugu, bihar da, motei hori konturik inda, ura bakik, ura gerrati etorretako gizonata. Baina oso gizon irikiegoan ez zoan gizon eurata. Zena, bueno, Jose Antonio gine, Arkadio gine izan dut, eta auta esan dit, zu animatzen azeata. Berarek nahiko kompromison, ez du, zela, sentitzen zian da, esan da berak esaten dit, geldituko dola eta? Bai. Bueno, ni geldituko dira, baina bio batea gelditzekotan, esan zerean. Da, klaro, makinak sezio desberdinetan zeudean, eta esan da, eingo dugu nola eta Jose Antonio izan da, bueno, goizen 6etan, erreloa sartu ginenen, anatxe eta bio jarri ginean. Eura, pasilloan, bateik kenuen da besteik kenuen, da bik, botoi eman, eta makina hori gelditu ginuztean. Eta, bueno, izan zituan, eren gora bera, baina ala atean ginoan, lehenengo aldiz, politikamente, izan zenuen, huelgara. Gero handi aurrea, izan ituan, ez zian gehigik izan, baina, bueno, gelditze guan, konbotikabatoria fuerte zanen, klaro, beste ikusi zen, indiek, eta, bai, izan zituen motor batzuk eta estuasun batzuk, eta baina, bueno, ez zian biltzete izan, holako.